Alberto Ortideginea naiz, Gasteiztik nator, bizi naiz Opakoan, herri batean, Arabako herri batean. Betidanik egon naiz ia euskara ikasten. Orain dela 27 urte ere hemen Maizpiden egon nintzen euskara ikasten, baina utzi nion euskarari eta orain bueltatu naiz berreskuratzera izan nuen maila. Beti dago laneko aukerak, baina bestetik ni badakit euskara oso importantea dela gure herriarentzat. Euskal Herrian bizi gara eta euskara hemengo hezkuntza da eta berreskuratu behar dugu gure artean eta zabaldu behar dugu bere erabilera. Lehendabiziko aldiz gustatu zitzaidan, ze giroa zegoen hemen Maizpiden eta Lazkaon. Ez dakit nolakoak diren beste lekuak, baina hemengo metodologia oso ona da. Eta gero Maizpiden aurkitu nituen irakasleak izugarriak ziren eta horregatik bueltatu naiz. Kostatzen da, badaude mamu batzuk subjuntiboa eta hasieran kostatzen du izugarri menperatzea aditzak, nor-norinok eta horiek. Baina denborarekin lotzen da eta gutxienez hitz egiteko, kalean egoteko lortzen duzu mail bat kalean aritzeko. Torri garenok kriston konpromisoa hartzen dugu. Hemen erortzen gara, bakoitza bere lekutik, eta konpromisoa horrek batzen gaitu. Elkartasuna sortzen da edo holakoa. Barnetegi batean egiten den aurrerapena izugarria da. 24 ordu dira eta 24 ordu horietan denetik egiten duzu, hitz egiten, harremanak egiten duzu eta bizitzen zara euskeraz. Eta hori oso importantea da helburua lortzeko hitz egiteko euskeraz.